mailan ematen dugun gai baten inguruko arazo unitatea. DBH-ko lehenengo mailan, gai bada elektrizitatea eta horren ingurun joko elektriko bat egitea izango da proposamena ikasleei. Berai planteatzen zaiena da oparitu behar dutela jostailu elektriko bat, beraiek ezagutzen duten norbaiti, anai-arreba txikiago bati, edo lehenbuzu txikiago bati, eta dirurik ez daukatela, eta sortu behar dutela beraiek joku elektriko. Orduan, beraiek erabaki beharko dute ume konkretu batentzat, ze personalizatu behar dute, beraiek ume horren guztuen inguruan eta horren. Eta helburua izango da, eraikitzea joku. Izango ditugu 3 fase, aurkezpena, proiektuaren aurkezpena, unitate didaktikoa izango ditu 3 fase, aurkezpena eta ikerketa fasea, gero eraiketa, eta gero azaltzea beste azkeneko fasea. Hemen jarri ditut kompetentziak, zeharkakoak, disiplinakoak, eta gero zein helburu teknologia gaian sartzen direnak, gaiko edukiak, zein eduki landuko diren, elektrizitatearen ingurukoak, izango dira zirkuitu elektrikoak eta egitea, metodologia, alde batetik izango da banakako metodologia, ikerketa fasean egongo dira hainbat jarduera banaka egin beharko dituztenak, eta gero eraikitzeko fasean taldeka 3 taldeetan egingo dute. Eta ia joango naiz jarduerak azaltzen. Hasierako fasean, lehenengo egingo zaie, aurkeztu ikasleei proiektua. Hemen teknologiako saitean dago azalduta, jarduera nola den, helburuak, jarduera bakoitzaren azalpena eta ebaluazioa nola izango da. Nik egingo dietena da, azteko hori planteatu, zein den arazoa eta zer egin behar. Eta taldeak egingo ditut nik. Normalean taldeak nik egiten ditut. 3koak izaten dira. Ikerketa fase horretan, lehenengo elektrizitatearen inguruko hainbat jakintza berean ganatu behar dituzte. Orduan daude bideo batzuk dauzkat zean, webunean, eta horiek ikusi eta ikusleen bidez egin beharko dituzte galdera batzuk erantzun. Ziurtatzeko ikusi dituzte. Bizkat eduki orokorrak bereganatu ondoren, zirkuituak egiteko programa online bat dago, eta horrekin landuko dituzte zirkuitu elektrikoak. Eta gero, egingo dutena da, tailerrean montatu benetan zirkuitu elektriko ezberdinak. Segian, orduan bat egingo dute ordenadorez, eta gero bestea kableak eta bombilak eta emanda, egingo dute tailerrean. Gero, teknologian erabiltzen dugu, proiektuena teknologian beti erabiltzen dugu, orduan ez da guretzako gauza berria. Proiektuak egiteko metodologia erabiltzen dugu, eta fase batzuk dauzka, eta hori jarraituz, lehenengo egin beharko dute, eraiketa fase horretan, ideia batzuk plazaratu bakoitzak, taldeko ideia bat erabaki, eta gero diseinatu jokua. Egin beharko dituzte, fitxa batzuk edo plano batzuk diseinatzeko. Zirriborroa, krokisa, eskema elektriko. Jarduera planifikatu beharko dute beraien lana, ardura, fluxu diagrama, eta gero eraiki egingo dute. Eta gero bukatu dutenean, ahozko aurkezpena egin beharko dute, ematen zaie ahozko aurkezpena egiteko irizpide batzuk, eta
oso aurkezpenetarako zera daukaren, nola izena du? Rubrika. Bueno. Eta, gero beraiek autogogatzen dira, hemen lehen komentatu ditudan, Classroomen bidez egingo dugu hartu eman hori, ordenagailu beharko dituzte momentu batean, eta gero aplikazio bezala hiru hauek. Azaltzerako orduan, ez dute komentatu, infografia bat egin hasiko diet, taldeeka azaltzeko eraiketa prozesu hori. Eta, gero momentu batzutan gelan egongo dira, eta beste momentu batzutan tailerrean, erramintekin. Ebaluatzeko hemen adierazleak, zein gaitasunekin dagoen markatuta, osea, relazionatuta, eta gero ebaluazioa, ikerketako fasean zenba saio eta zenba balioko duen nota bakoitzetik, eraiketan berdina, komunikazioan eta gero jarrera ere sartu. Eta, ezakit, gutxi gora bera hemen daukate gana, eta aplikazioiek landuko dira. Hau egiten genuen, igual berak komentatu duen bezala, pixkat orain egin duguna da antolatu hobeto, baina urtero egiten den proiektu bat da. Eta besterik ez. Nola lotzen duzu zai eta Classroom? Ezkio jartzen du Classroomen bidez eta gero zai egiten daukazu. Bai, egiten duena da, bidali referentziak, egin bideo hauek ikusi, ez deka bidaltzen diet. Baina horiek bi gauzak izango dute ere zai. Bai, teknologiako zaita hemen, hau, zea hundia dagoen ez? Hemen daukagu, mailaka, proiektuak, kursuan zer egingo diren proiektuak, eta, klaro, proiektuak egiteko edukiak. Ez que zaitu horretan dago zura, hori gehi beste proiektu batzuk. Proiektuak hemen daude, hemen azaltzen zaie proiektuan nola joango den. Eta hemen daude, proiektu hortarako beharko dituzten edukiak. Aurretik beste. Batez ere, Classroom eta Zaitarekin. Eta gero, aplikazioen bat sartzen baduzu. Eta gero teknologia, tailerrean. Mailua, giltzeak eta... Eta, hausi.